Bueno, Mikel Zarate etzan gu ohituta gengozan abade profil horretakoa, ezta? Bera konteten eban bere biziko gora berak, ezta? Bere aita kontratistea edo enpresa mundukoa ziran, orduko enpresa mundukoa, konstruzio edolako gatoa. Orduan, bera seminariora sartu zen, behin gizonduta, zelan bait esateko, 18 bat urtega sartuko zen, abade ikasketak egitera, baina orduan mundu biak ezagutzen zituen, eleiz mundukoa edo seminario mundukoa, baina baita be kalekoa gizartekoa. Orduan, berak baukan hori alderdi mundano hori, gizatiar hori, bizi-bizi, eta orduan horrek emoten eutzan, berak erlegioa irakatzearen guri, emoten eutzan beste alegrentzi bat, beste bizitasun bat, ezta? Eta berak gero berak irakasteko eukan moduan hori postasun hori edo bizi saletasun hori transmititzen ekian, ezta? Orduan, eskolak erderaz izaten ziren, guk euskera gerotxoago hasi ginen euskera kontuan, orduan txinguruan, baina ez Mikelen bitartez. Mikelek erlegioa irakasten eban erderaz. Da beragaz guztu-guzture egoten ginen, baina ez dakinik nekian Mikel euskalduna zanik, bere berbetako tonuan eta behar bada agertuko eban, baina zelan lesamarra zan, edo txoriarritarra, txoriarrin euskalduna izan dabe, erdera oso ondo egin izan dabe beti, ze beti egon direlako Bilbogaz hartu monean, orduen Mikelen erdereak ez eukan tatxarik, eta ez hori bakarrik, Mikelek gaztelania erderea be eta erderak be asko maite zituen. Orduan gustura egon ginen beragaz. Mikelen euskalduntasuna esango neukenik berandutxoago ezagutu nebala. Ia esango neuke Mikelen euskaldun nortasun hori gehiago ezagutu nebala gu 5. kursoan edo gengozala. Hau da, erretorikoak eritxon zikloan gengozala. Guk 5. kurso horretan euskera irakasle eukigendun Don Carmelo Etxenagusia, Bizkaiko lorategia. Eta 6. beste lorategi bat ekarri euskun gipuzkerazko idazleen lorategia. Orduen, gure euskeran murgiltze hori zuzena Carmelo Etxenagusiaren bitartez izan zen. Baina ordureko Mikel anebilen. Baina guk ez genduan zuzen ezagutzen ze euskaldunok, gure kursoan euskaldunok ginenok Don Carmelogaz gengozan. Eta Mikelek okerrezpanago emoten zituen eskolak, baina edo euskera ezekienei eta beste batzuri. Orduen, apur bat mundu diferentiak ziren. Nik Mikelen euskaldun mundu hori askoz urragotik ezagutu dut, ikastaroan sartu ginenean. Ikastaroa hasi baino lehentxoago Mikelek argitaratu eban liburu eder bat, eta da Bizkaiko euskal idazleak. Liburu bat formato nagusian irudiz eta marrazkiz oso ondo hornidua, Rapel Mentxakazan okerrezpanago horrek bere irudiok ondu zituena, eta orduan seminarioak diru apur bat eukiko eban, 79 okerrezpanago argitaratu zen liburu hori, egin eban edizio eder bat. Behar bat ezain ondo josita gero ze liburuak apur bat askatu egiten ziren, baina paper eta formato letra tipoz eta zoragarrizko edizio bat. Hori izan zen, esango neuke, nahiz eta Mikel lehenagotik ibilitegon euskararen munduan itzulpenak eta olakoak egiten, guretzako hori izan zen Mikelen referentzia nagusia. Hau da, gu 6. kursoan gengozala. Mikelen material gintza hori, uste dut gerotxoago hasten dala ikastaroan. Ze seminariorako bertarako liburu euskal idazleak bizkaieraz kenduta, ez dakit beste ze material sortu eban berak. Behandik urte gitxi batzuetara hasi ziren materialak argitaratzen. Ni sartu nintzen, okerrezpanago, 3. ikastaroan, Jose Mari Irazolaren laguntzaile. Aditza irakasten eban, aditzako karpetak eukazan, Mikelek baukasan ordurako bere karpetak, okerrezpanago deklinabidearen ingurukoak, edo deklinabide morfologia horren ingurukoak, eta horraz izan norgeiagoka bat,
apur bat Ander Manterolak arteztuten eban, eta egoan espiritu hori, materialak sortu behar dira irakasteko, edo irakatziala materialak sortu ba, ziklostilfo zeragaz, karpeta gorrietan, edo urdinetan, edo nadalakoetan, ez da? Baina beti be, modu ordenatu baten, eta ariketa ugarigaz irakasteko. Ba, horraz izan Mikel, ba, nik uste dut, ikastaroari lotuta bere lan didaktikoak egiten. Karo, horrek lehenengo emaitza uste dut izan zala Euskal Deklinabidea. Euskal Deklinabidea lehenengo ziklostilen edo sistema honetan egin zen, hau da, orduko makinetan idatzi, gero kopiak atera, gero enkuadernatu, eta ikasleen artean banandu edo saldu edo egiten zana dana dalakoa. Eta gero hori, liburure eroan zen, eta liburu modura atara eban okerrezpanago Leopoldo Zugaza editoreak. Da, hori izan zen nire ustez Mikel Zarateren lehenengo lan didaktiko importantea, izan lehenengo maila importantea. Ze Mikelek gramatika maite eban, baina gramatika baino askoz gehiago bereagoa eban apur bat literaturako bitxiak eta zera. Karo, horretan baukan beste lagungarri bat. Karo, Mikel Zarate seminarioan irakasle dagoen bitartean, hasi zan deustun filologia romanikoa egiten. Eta filologia romaniko horrek Mikeleri idegi eutza zan literaturaren ateak, lehioak, ez da? Eta ez euskerarenak, ze euskerarik apenas ikasi iban. Behar bada, Alfonso Irigoyen egaz ikasiko eban zeo zer, edo emongo eutza zan Alfonso Irigoyen eskolaren batzuk, enago ziur, baina bai gero Elizalde, Ricardo Ziarbide eta beste irakasle batzuk eukizituen hor, batez baina literatura mailan berak afana handiz hartu egon literatura lana. Eta gero hori dala eta egokitu zituen ikastarorako literatura kritika liburu bi, lehenengo bat eta gero bestea. Euskal literatura edo azken baten ziren, literatura zelan irakatzi, saio modura berak atandutako materialak, material zoragarriak, ez da? Egin zituen beste lan batzuk, euskal ortografia eta bar. Baina hori da Mikel material gile legez daukadan referentzia.